Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu angelu bikoitzaren sinua erabiltzen duten integralak. Baldin badaukagu horrelako integral bat, d isa zati sin berbi isa bider cos berbi isa, hemen pentsatu behar dugu honen atzean egongo dela bi sin x bider cos isa. Beraz, egingo dugu goiko aldea bider lau eta beko aldeare bider lau. Beraz, geratzen zaigu baliokidea integrala. Integrala lau d isa zati lau bider sin berbi isa bider cos berbi isa. Eta guk badakigu bi sin isa bider cos isa dela sin bi isa. Beraz, lau sin berbi isa bider cos berbi isa izango da sin bi isa berbi. Baliokidea jarri dugu. Beraz daukagu integrala lau d isa zati sin bi isa berbi. Orain, lau hau kanpora aterako dugu eta daukagu lau bider integrala d isa zati sin bi isa berbi. Edo, berdina da esatea, lau bider integrala d isa zati sin berbi bi isa. Beraz, hemen deituko diogu bi isari u eta egingo dugu uren deribatua dela bi diferentzial isa. Beraz, d zati bi izango da d isa. Ordezkatuko dugu, d isaren ordez jarriko dugu d zati bi eta behian daukagu sin berbi u. Bi isa delako u. Beraz, bi hau aterako dugu kanpora eta daukagu lau zati bi. Diferentzial u zati sin berbi u. Beraz, lau zati bi da bi eta orain ja daukagu berehalako integrala. Integrala d zati sin berbi u da minus kotangente u. Gehi konstantea. Eta orain ordezkatzen dugu uren ordez dela bi isa. Beraz bukatzeko daukagu integral honen emaitza da minus bi kotangente bi isa gehi konstantea. Bale? Hau da angelu bikoitzaren sinua erabiltzen duten integralei buruz jakin behar dezutena.